pentsatzearekin ez da nahikoa. Egin behar dugu zerbait, pentsatzen baduzu eta egatzen bazaratzean, ez du pena merezi. Eta jendea bai jakingo du zer pentsatzen duzu eta zerta zaude kontraz. Nizan ditut bikoteak, eta bat zen musulmana, beste bat zela Afrikakoa baina zen musulmano. Esaten ziaten, pues, zu egoten bazara niekin gehiago, pues egin behar duzu etxeko gauza. Zu egin behar diazun niri janaria. Ez, nik ez naiz horrela, nik egiten du nire gauzak, zuk egin zure gauzak, eta gero egingo dugu denak bikote bat bezala gure gauzak. Indeate eta asko. Niri ez zait hori gustatzen eta ez dut inoiz onartuko. Hartu nire duzue? Eskerrik asko. Justo, harrapatu nauzue gozaltzen. Nire gozaria, nire zerealeak, nire kolakaoa, eta nire taza jartzen duela, naizela la pera. Así que... horrela azten da ondo eguzea. Ama 7 urte daramat hemen. Etorri nintzen 6 urtekin eta orain daukat 23 urte. Así que, ia bizitza osoa. Ni naiz erdipurdi, Iruñakoa eta Kolonbiakoa. Orduan, pues ni naiz koktel hori. Ni daukat 11 anaietar, nirekin gara 11, eta ni naiz 7. Eta ni jaio nintzen Kolombia, baina Txokon, da zonalde batean, dagoela Oianan. Eta hori, eta zona bat dela nahiko pobrea. Baina, jendea da pozik. Nire gurasoa lehenengoa joan ziren Bosniara laguntzera zergatian zegoen gerra. Eta orduan beraiek joan ziren Bosniako jendeari laguntzera. Eman zioten gutun bat esaten zegoelan Kolombia neskak eta mutilak zeudela oso desnutridos. Eta orduan ea nahi zuten beraiei laguntzea eta orduan esan zuten baietz. Hemen etortzerakoan ere baitzen nahiko zaila ere bai zergatik nintzen ia Nafarroko lehenengo neska eta bestekin eta mutiek beltzak izatea. Eta orduan jendea, begira, neska bat beltza, ukitan dizute hilea. Ni txikitan nengoen Kolonbian, jendea, gizona joaten ziren lanera, emakume gauten ziren etxean, lizatzen, arropa garbitzen janaria egiten, aurrekin, eta gizona edo lanean, edo kalean bueltan bat ematen, edo lagunekin zerbait edaten, eta gero etortzen ziren etxera eta esaten zuten, egin diazue nire janaria, eman nire bazkaria. Zu preokupatu behar zara, aurrez eta egin behar duzu nik esaten dizun gauza. Gaiak esaten dute, bai, nire daukat nire emakumea, baina ere bai daukat edakizen bat emakumea zergati horrela nire naiz gizon ona. Beraiek ikusten dute hori eta bere pentsamentua bada, beraiek horrela jarraitzea. Egiten dugu guk zaila. Zergati ez badugu esaten ez dizut berriro hau egingo, seguro, beraiek aldatuko dute bere pentsamendua. Nire ikusi dut hemengoa eta hangoa, eta pentsatzen dut, eta egia da, hemen gaude oso ondo, baina han emakumea
handago. Hemen pues, badaukagu landu behar dugu gehiago ere bai, baina daukagu gure pentsamendua, gure sentimentua daukagu, gure lana. Ez badugu egin nahi etxeko gauza, esaten dugu, eta gure bikotea egiten du. Baina, esaten baduzu, ala, ematen duzute eustikada bat, eta ala, egin zu. Beti daukate emakume bat, beraiek esaten duten bezala, fija, eta daukate beste emakumeak dela nahi dutenen egunean, gatzen dira beraiekin, eta beraren dako da, gu bezala egiten dugun solteroa, nago solteroa, bizitza! Ez eskondu eta ez izan aurrak. Zergatik horrela zure bizitza jartzen duzu nahiko maskandea. Eta repetitiboa. Joan behar zara jantxita nik esaten duzun bezala. Ordu honetan egon behar zara etxean. Ni ama esaten du. Eske hori da kostumbre bat Latinoamerikako jendea, ez? Eta nizaten dio, igual eske ez da bakarri beraren jende Latinoamerikaroaren jarduera. Bai, txuten dugu musika eta dena, bai, oso polita, baina nire zait ondo iruditzen nola tratatzen zaio emakumeai. Baina bai, gustatzen zaizu musika hori entxutea eta jarraitzea, eta ez da logikoa, baina bueno. Bai. Kaixo. Ez zaude lotan, ala? Sí, ondo. Gauza bat, da ea zebertutan geratu algainen. Nago, grabatzen eta gauzak egiten. 11 laurden gutxetan, zer modu, zure plazan? Venga. Bueno, egon gara, 11 laurden gutxetan, bale? Zure plazan egon gara. Deituko dizut eta han nahi dut egotea, mesedez. Nire lana da pertsona diskapazitatearen dako. Zergatik nire daukat diskapazitate bat. Eta arduan, han egiten dut lan eta ondo dago zergatik han bakarri da jende diskapazitatearekin eta horrela daukagu hain zaila, lana lortzeko zergatik. Zaten baduzu diskapazitatea eta nahi baduzu lan egin enpresa normal, arrunta batean, jartzen dizute dakizan bat pegak, eta hori ez zait ondo iruditzen, baina bueno. Leku hau da Kozenfe, hemen etorri behar ginen, eta hemen daude asoziazio guztiak direla pertsona diskapazitatea eta bai enfermetate desberdinak. Egin behar du beraiekin, egon ziren nire nagusiarekin eta egin behar zuten beraiekin esateko egiten zidaten fijoan nire lanan. Eta da zerbait jakiteko, zer esaten didate. Iritsi gara jadonda, dena honetan jartzen duela inunean lan egiten dut. Eta lana egiteko behar du, egoten gara, saltzen dugu gauza asko. Buenos días. Saltzen dugu loreak, amaren egunendako pariak, liburuak, bonboiak. Hemen gaude ospitalearen ondoan, eta hemen etortzen da jendea guri
gauzak erostera eta hori. Eta ere bai egiten dugu enkargoa, hori da. Jendea etortzen da, uzten du zerbait ja ordainuta eta gu joaten gara bere logelara eta ematen diogu utzi egin duen ordainuta gauza. Kaixo! Hitz egin dute beraiekin eta posibilitate asko daukat eta pozik nago. COCENFE da pertsona diskapazitateen dako asoziazion bat, ez? Edo eta nola esan, txargati da lana laguntzeko bilatzera. Zergatik jendea esaten dizute, zu daukazu diskapazitatea eta igual izango da arazo bat gure dendaren dako edo gure enpresaren dako. COCENFE eta beste batzuek daude enpresarekin borroka egiteko gure izenean. Matxismoak egin diate niri, ez? Baina ezin dut kontatu zergatik ikusten badu hau nire ama da zaharra eta bere pentsamendua da ere bai zaharra, ez? Bera ikusten badu eta entzuten badu, esango du jo, segaizki, nik ez dut hori nire ama pentsatzea zergatik. Nik ez naizela biktima. Nik ez dut nahi jendea niri ikustea horrela biktima bat bezala, ez? Ni nahi du jendean niri ikustea pertsona indartsu bat bezala eta indartsu eta ja pasatu den gauzak, pasatuta daude. Ni daukat duda bat da, izango da berdina ja pasaden 17 urte etorritakoa nik, eta izango da berdina orain etorritako jendea. Llegatu naiz konklusio batera. Nire ustez, bai, izango zen berdina. Atzo ikusi nuen Biabezan neska bat, Afrikakoa etor berria ez, eta jendea ikusten zion gaizki. Esaten zuen usain txarra zeukala. Eta nizan nuen, jode, bera etorri da orain, ni ja 17 urte ja, darama hemen eta da berdina. Horrela da jendearen burua. Eta okerrena sentitzen zait da jende esatea ez dela ratzista eta bere burua daukala irekia. Arazoa zeukan berak, bere ingurua edo bere familia. Ja ikusi duzuen naizela beltza, ez? Bale. Ez baduzu ikuste, zarete daltonikoak, eta daukazue begiak gaizki. Eta ere bai da beste gauza bat da naizela emakumea. Eta baduzu ikusi joan okulistaren gana. Ni hemen moldatzeko ikasi behar nuen euskeraz. Ikasi behar nuen hobeto hemengo hizkera ere bai ikasi behar nuen. Eta ere bai ikasi behar nuen beste emakumeekin egoteko. Eta egia da beste emakumeekin daukat nahiko zaila beraiekin bai moldatzeko eta hitz egiteko, Osea, batzuetan galtatzen zait kalean, ni nago emakume batek eta esaten dit, eske ni naiz hemengoa, ni daukat zuk, baina potere gehiago, ez? Ni joan naiz lanera eta izan dut emakume bat, esaten, nik ez dut nahi zuk, nirekin egotea, zergatik zu zara desberdina. Daukat sentimenduak, daukat azalak, ezurrak, hileak, baina beste emakumeak esan zidan, eski zu zara beltza. Daukagu emakumeak daukagu oso zaila munduan. Zergatik etorri behar da beste emakume bat, beste emakumeei zailago jartzea, ez? Utzi da zu kontatzen, zederra den itzultzea. Utzi da zu kontatzen, malko urdinen artean. Utzi da zu kontatzen, zederra den
itxasoaren beste aldean. Zuk eta ni izan gara, daukagu relazioi bat, ez? Eta gurea da igualitatea. Zuk egiten duzu gauzak, nik egiten dut gauzak, ez? Bai, ez? Errespetua, nik errespetatzen dizut zuri. Eta zu niri, baita. Normal, sí. Bai. Eta ere, bai, kontuatu bazara, pues, ni uste dut ez dagoela gure artean machismo, ez? Entre tú y yo nos sumamos. Bai. Y para llegar a ese objetivo, en vez de dividirnos, lo que necesitamos es estar juntos. Y ahí es cuando ya desaparece pues todos Machismo eta gauzak horiek, ez? Eso es. Bai. Kontuatu zara jende dauka zelo asko, ez? Pero eso viene desde las modas, los comportamientos de la gente. Esaten dut, Kolonbian badago zelo eta asko. Osea, emakume batek, atatzen ba, bere etxetik, minifalda batekin, eta kamiseta bat, eskote batekin, eta dago bere mutiarekin, eta beste mutil bat ikusten bazaio, seguru bere mutia hasiko da bestearekin borrokatzen. Bikoteak, hemengo bikoteak, bai direla nahiko, daukate nahiko zelos asko. Zergaitik hemengo jendea, pues, zu joaten zara dantzatzera, zure mutiarekin. Eta zure mutila, bai, joan alda beste neska batekin dantzatzera. Eta zu joaten bazara beste mutil batekin, pues ja zen daia arazoak izaten. Zergatik izaten dute, eske zu zara nire neska laguna, orduan dantzatu behar duzu nirekin, bakarrik nirekin, ez dantzatu beste mutil batekin, edo dantzatu zure lagunak, eta ni pentsatzen dut, hori ez da justo. Zergatik, zu dantzatu alduzu beste neska batekin, eta bestea ezin du beste mutil batekin dantzatu. Hori ez da logikoa, ez? Nire errelazioan, berarekin, bera nahi badu dantzatu neska batekin, nahi du, pues dantzatu. Nahi badut beste mutil batekin dantzatu, pues dantzatuko dut, ez? Nik errespetatuko dut lehenengo nire burua, eta gero berari. Eta bera egingo du berdina. Kolonbian egia da joaten bazara, izaten baduzu bikote bat han, pues bai, esaten ditzu, joan behar zara horrela eta bakarrik egon behar zara zure lagunekin. Ez? Eta ikusten bazaitu beste mutil batekin, igual zure laguna edo ez dakiz zer, pues ja hasten da borroka, beste mutiarekin, zure esaten dizute zarela puta bat, zarela una zorra eta gauzak horiek, ez? Ez zaitu maite zergaite. Maite izaten badizu, utziko zaizu, egitea nahi duzuna. Niri jendea esaten dit, zuzera kolombiana eta niri, bai. Pues orduan izango duzu inportea handia, edo titiaka handia, edo zara super kalentorra, es como, pues ez, gara oso emakume indartsuak, gara emakume poderosoa, gara, ez dakizen bat gauza, ez? Zure pentsamentua esaten du nola naizen ni, ez? Eta ni ez naiz zure pentsamentua bezala. Ni naiz pertsona bat eta naiz desberdina, naiz super divertigarria, gustatzen zait dantzatzea, ez? Eta ez naiz esaten duten mutiak bezala, ez? Estereotipo, jendeari burua jartzen zaio kuadrada. Eta hori da una mierda. Ni jarraituko dut emakumeen alde borrokatzen. Izaten badut aurrak, pues, beraiei ere bai irakatsiko dioet emakumeen alde borrokatzea. Badakit mundua aldatu alda eta emakumeen alde. Eta ere bai nahi dut lagundu beste emakumei beltzak, txuriak, urdinak, ala urdina izatea. Agur! Zidazu kontatzen, zederra den itzultzea. Utzidazu kontatzen, malko urdinen artean. Utzidazu kontatzen,
itxasoaren